Beroketatxo bat egiteko eta zuen plaza ederra hobeto ezagutzeko, korrikako abestia dantzatuko dugu deno batera, korrika zaio egingo dugu bai. 3, 2, 1, aurrera! Plaza Irrintzika da, berak izenak aipatzen da belez, plazetan eitxeko ikuskizun bat, plazetan edo nun izaleke, baina batez be jai giroko ikuskizun bat. Gerrik! Oso ondo! Orain, ahotza berotu beharko. Zuzeneko musikie desiente erabiltzen dugu, musika dantzagarrixek, euskal musikie bultzadatxo bat emoteko, eta euskal musiki dantzagarrixi edala erakusteko, gero bertzue bai, zelan ez, bertzue pixkat aipatzen dugu, eta jolas parte hartzailepe bai. Eta alegintzen gara, estenatokisek edo inguruek laguntzen baldin badau, aurrak eurek estenatokire igotie, edo zuzenien zeo zer kantatzie eta dantzatie, eta pixkat hori ordenatzie, eta ikuskizun gertuko eta parte hartzaile bat. Hoxe da plaza Irrintzika. Eta amaitzeko, itxen dugu, irrintzi erraldoio bota, irrintzixean apologixia esan daigun irrintzixean indartzeko, eta irrintzian bizitzasune herridanetara transmititzeko. Erromerixa bat, aur berbena bat esan daigun. Aur eta gaztetxo, eta azkenin gura zuen, eta danak familia giroko ikuskizun bat.